Aurko izena. Nire atzean dagoena, baita. Hauek nire gurasoak dira. Nik aita eta ama esaten diet, baina gainontzikoek Alex eta Marga. Naiz eta mamak Alejandro eta Margarita deitu. Etxe honetako enperadore izendatu naute. Eta etxe honetan, nik agintzen dudana egiten da. Egunak lasaiago eta etortzen ziren nire jauregian. Arrantzate batean, indarrak gaizki neurtu eta neurriz kanpoko eskaera bat egin nuen. Anaiatxo bat nahi dut. Celos. Niños, solución.